bai. Baina horta, hori generazionala. Hori generazionala, hori... Guk ni naiz edadez, adinez, zakilixuten kume bat. Guk zartu gara, zakilixutekin batera. Eta zakilixut hasi zenean eginen bere garaian, eta gero egunkaria pasatzen da, egunkariatik berriara, hor bado soziologia tipo bat horri identifikatuta gaudenak. Asko gara zakilixut herri honetan, eta asko gara belaunaldi gazteek zeurazki beste begi batekin behiratzen dute, eta nahi hau izan dut zazte atzuk, baina jarritzen dugu buru zen dago dauka zakilixutek. Gurean gainera, mantxeta bezain ez, berriakoa da, mantxeta bezain zehunkariakoa da. Bai zutatu gileate, bai kasetariate, bai tira gileate, lortu behar duna da, irakurlek urrengo unean esatea, agar gaur zer dien hori. Eta hor dauden, askotan sexu munduarekin edo dagoen jarrera, lotura hori, zedozki horrein dena dakizuen gaztentzako ez da zean, baino gu hazi gara eta kaso batzutan ez zire bai zakilixutekin, daurun hori generazionala da.